Orain dela 5.000 urte, Otsoa eta Astoa eskolan zeuden zigortuta. Jo, beti zigortuta. Eskolaz nazka egina dago. Otso, Asto, iso. Ez naizkiago eskolara etorriko. Ez da ni ere. Otso, Asto, isilik esan dut. Komunera noa, isilik egon. Entzun denok. Ni ez naiz gehiago eskolara etorriko. Eta non ikasiko duzu? Dena dakit. Astoa eta biok mundua ezagutzera goaz. Zertarako? Lagun berriak egiteko. Hala, nor nahi du gurekin etorri? Beldurti batzuk zarete. Kakatzu batzuk, ikusiko duzu. Guzi ez aiezu pakea. Lagun txar batzuk dira, goazen. Guazen. Ergela. Eta horrela, orain dela 5.000 urte, Otsoa eta Astoa mundua ezagutzera joan ziren. 5 egun gelditu gabe ibiltzen. Nekatua nago. Eta oraindik ez dugu inor ikusi. Gozez nago. Entzun? Nor zara zu? Arbat naiz, arbat, bakarrik nago. Nire lagun izatea nahi alduzue? Jateko zerbait bai alduzu. Gozez gaude. Jan belarra, nik bezala? Belarra? Neri haragia gustatzen zait. Eta neri lastoa ergela. Ba, nire lagun izatea nahi ez baduzue, banoa. Agur. Agur. Bi atzerritar, belarriak berotuko dizkiet. Tori beroa. Nola berotzen duen eguzkiak? Egarriz nago. Ni ere egarriz nago. Eguzki madarikatua. Zure amona bero ezazu, ergela. Arruntzi gotzen banaiz. Ez duzue nire lagun izan nahi? Orain ikusiko duzue. Euri! Zer nahi duzu, eguzki? Bi hoiek mingaintxar batzuk dira. Bota! Orain bertan, tori ura. Hei! Socorro! Uiblai egina dago! Eta ni bosti-bostia, Zer duzu hain triste? Nor zara zu? Ez duzu ikusten patata bat naiz. Patata bat, azer zikinkeria. Zikinkeria, zu bai hilez beterik. Bustirik nago. Uzten dirazu zure etxean legortzen? Asto bat zara. Ez aldakizu patatak lurrazpian bizi direla. Bai, eta lurrazpian oso bero egoten da. Nirekin etortzen bazarete lagun izango gara. Zurekin, Maritxusi? Zoaz hemendik, patata tortilla. Bi hauek burutik seko gaizki daude. Hotzez nago. Kaixo, zer moduz? Euriak busti egin nau. Hotzez gaude.
Etorri nere etxera, han ez dago hotzik, Non bizi zara? Marten marzianoa naiz. Zuen lagun izatea nahi dut. Martziano baten lagun izan? Etorri nerekin, nere platillo volantean joango gara. Trasto zahar hortan utika! Zoaz hortik, Martziano aldrebesa. Ilargiari goraitziak! Eizu, munduan zehar ibiltzez, aspertzen hasia naiz, Ez dugu lagun jatorrik aurkitzen eta... Norbait dator. Ordulari bat! Zer egiten duzu hemen? Despertadore bat naiz, ahor batzuk esnatu behar ditut, baina galdu egin naiz. Tik-tak, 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 tik-tak. Nire lagun izatea nahi baduzue, goizetan esnatuko zaituzte. Esnatu? Ez horixe, ala jainkoa. Alde mendik, baboa! Zure amona esnatazu! Despertadore baten lagun izan, hori bakarri falta zaigu. Ai. Hau goze gorria! Zer da hori? Poto bat da! Tomate poto bat izango da. Edo, merokotoi potea! Edo, bider potoa. Edo, azeituna potoa! Hau gozea. Arratsaldean, Kaixo, Nor zarazu? poto bat naiz. baina zer duzu barruan, Pintura gorria. Pintura gorria? Bai, nire lagun izango alzarete. Alde mendik, ospa! Ospa! Ez dut ulertzen, hasieran hain simpatikoak eta orain... Pintura potoa! hau gozea. Beste bidatoz! Zer duzue hain truste? Gozez nago. Gozez nago! Etxerik ez duzue? Alde egin dugu. Ez dugu eskolara joan nahi. Gu oraingo goz eskolara. Lagun asko ditugu. Etorri gurekin? Platera eta eltsetxu batekin. Eskerik esko. Orduan agur, eskolara goaz. Zupozik daude. Eta eskolara joaten bagara gu ere. Ikastera sekulane. Begira hori. Aizue, nire burua ikusi alduzue? Bai, hortik joan